Iepa, egunon, astelena, iraiak 19, pirata batek bezala hitz egiteko nazioarte eguna. Berriz. Pirata batek bezala hitz egiteko nazioarteko eguna. Hain zuzen. Gaurko egunez, 1784ko iraiaren 19an, Madeleine Larralde hil zuten gilotinaz Donibane Loitzunen. Batez ere Euskal Herrian eta Pirineoetan borrokatzen ari ziren Frantziaren eta Espainiaren arteko gerran armadari desertzioa bultzatzea egotzita hil zuten. Saran jaioa, 35 urte zituen, preso hartu zutenen eta beran ari zen lanean irule gisa. 1784ko martxotik urrira, agintari frantziarrek Lapurdin errepresio gogorra gauzatu zuten. 3000tik gora lagun bederen etxeetatik atera eta landetara bortxaz bidali zituzten. Herri horietan, erreketa, lapurreta eta gehiegikeria ugari eginez. Ipar Euskal Herriko foruak legez kendu eta 4 urtera izan zen, eta 1600 lapurtar hil zituztela kalkulatzen da.